Eskerrik asko etortzi gaitik amea ez da, zu guztiz hori. Eta, eskertu bai BNV-ko Zebiako taleko guztizei, batez be Joakineri, eta Kristina Eneakoi, batez be Oierreri, gonbidapean hau edo itxigaitzik, eta, jame batez, Santelmoz, Santirazo eta Ainizte, eta zu hori, eman tortzea itzik. Ezatie, kolas modukoa izango dela nik ingo orten errelatua edo, irudiz josita daula, edo irudiek josten daula errelatu hori, eta, hori espero dut behintzat hortik zeo nola baiteko narratiba edo zentzunduna edo ateratzie. Aztik aldean edo, errelatu honek eukiko dauena da, seguruenik hor, dute dako tamen, ez da folletoan agertzen den, alain badiun, berak deitzen dago egarren mendea, mende formalista, eta hor komentatzen dago el siglo izeneko saio horretan, zen olako pentsio dialektiko bat emoten dela, mendean ezea, eraikuntza eta zuntxiketaren artean, eta artean, edo hobeto esan da, formalizazio eta formalizazioaren kontrako olako burruka bat edo. Eta hor izango da, zera, azpian edo, honen azpitik nire aurkezpenean azpitiko ideia hori egingo da, batez be arkitekturari baino arteari lotuta. Eta zelan kontutan hartuta zelan formalismoa versus informalismo, nola baita esateko, azken baten formalizazioaren kontrako edo joera edo saiakera guzti horietan, azken baten sortzen dana da beste formalizazio barri batzuk, ikusiko dugunez erain. Eta, honegaz hasiko gara, hau aukeratu dut, ez dozu ezagutuko arkitektura hain garrantzitsu hau edo, eta nire autobiografiako eraikin bata, txikitako, nire gurasoen, betiko, txikitako etxetik urre dagoena, eta, ni Bermeotarra nahi, eta, akordatzen ez orain dela, 5 urte edo zango ziren, lagun bateaz nikoala, kanpokoa edo, eskultorea, Asier Mendizabal ezagutzen duzu. Talako baten nondik, paseatzen, pazitan gozela, berak aldetu eztan, da hori zer da? Eta nik, hori da, astuen aldatza, esan nintzen. Eta, eraikina, astuen aldatzeko, eraikina da hori. Eta, hemen daukazue hor atzekaldean ikusten dira netzean, nire amaren etzea da. Eta, ikusten dozuenez, estilo razionalistan edo dagoen diginda eraikina, eta forma edo formalki edo biztegiren aldetik edo mugimendu modernoa deitzen den mugimendu horren barruan edo txertatuta edo sartuta dago, bastakite. Eta, seguruenik ezagutzen duzue, onelako bat izango litzateke horrelako mugimendu modernoaren adibide edo erabakior, eta bat, hemen daukaguna da, gehizen bat, holako 2. edo 3. mailako edo eraikintzu bet, ezta? Apala, sumea, niko hermetikoa be, esan dezakegu. Eta, horretu nez, eta. Nik ez dakite, egiz ezan da, edo artearen historian lizentzatua duena izateko, niko historiagile santarra naiz, egiz ezan da nik artxiboetatik ez naiz pasatzen, eta ez dut neure burua historiagiletzat eukiten. Eta esan behar badokat, orain dela 3 urte edo urte 2 uste dut. Esan dut amari, biok batera artxibora joango ginela, biok artxibora ikustera hau eta beste gauza batzuk, buruan eukazan beste gauza batzuk, da gauza bat eta bestea, ondino ez naiz joan ni, neure ama bestazuen, digaz. Eta, takidanez, usteot, eta nire ustez, eraikin hau, 20 eta 30 hamarkaden artien einikue da, nire susmue da 20. hamarkadan amaieran
eta nire herrizen bi arkitekto arrazionalista nagusi egon ziren, horren aurretan Teodoro Anazagasti, eta horre bize ziren Fernando Arzadun eta Pedro Izpizua. Fernando Arzadunen eraikinen egon badago Samendik, Ekitatibako eraikine hortik grosek berana da. Eta zelan bat izan abestiek, Izpizuak batez be Bilbo inguruan eta Madrilen eta Izaua zen beste eraikin. Nire ustez Izpizuarena da. Ez dago seguru, bai ez da berana da, neure historiagileen zeran hartuta. Eta, bueno, hartzen baldin badugu zeintzu dizen, imagineten dut, arkitekto batzuk ikusita, jakin gorozuela zeintzu dizen mugimendu modernoaren edo olako ardatzak edo, ezta? Bazelan arkitektura planteatzen dela, bai proiektu modernoan eta mugimendu modernoan, olako mundu barri batentzako eragile moduan edo eraldaketa proiektu horretan edo aitzindaria izango den elementu bat, etorkizun hori edo utopista izango da proiektu hori, eta proiektu hori lortzeko planifikatu inbarzan eta ordenatu inbarzan etorkizun hori eta baitzebe bizitzarako esparru guztiak, ezta? Eta eraikin bakoitzak bere formak funtzio baten edo errebilera baten zerbitzura egon bat ziren derrigor. Hau da, estetika funtzionalista bat eta horren gainean edo lenguaiaren aldetik edo lenguai formalaren aldetik edo lenguai mugimendu modernoaren nahia zen olako lenguai unibertsal bat edo lortzea, naiz eta hiztegi horretan olako azepzio edo hitz bernakularrak edo onartu, gero ikusiko dugunez. Ikusten badugu eraikina, amari galdetu nintzen eta berak esan ostan eraikina berez, udaleko eraikine da eta publikoa da berez. Eta, beraz, badauka zagoten dago edo jarraitzen dago mugimendu modernoaren ideia hoien zenbat ezaugarri edo. Gero, esan be, zer zu nahi izaten? Amak esan ustarela, beste bertzio batzuk dauz, eta nire amak kontatuta, hemen gordetzen ziela, edo gordetzen direla, herriko zati baten elektrizindarra eta uraren kontadoreak. Ezta? Eta akordatzen bazarie, niri nahiko adierazgarria egin jatan zelan eraikin xume honek edo bere eta nahiko itxia eta hermetikoa den honek barruan gordetzen dauena, azken baten akordatzen zaitzen, irakurringo dut, elektrizindarra 20. Mendearen hasieran bihurtu izan olako modernotasunaren ikurra, ezta? Eta elektrizindarraren edo zabaltzea eta holan. Eta gogora ekarrikotez Leninen berbak, 1920ko Sovietzen 8. Kongresuan, eta honek izan ziren bere berbak. Komunismoa botere sovietarra herri guztiaren elektrifikazioa da. Eta, honegaz jarraituta, eraikin funtzional baten aurrean gauz, ezta? Eta orden planifikatu eta baten ondorioa baitzebe eragilea, ezta? Hau da, honek bizitzak ordenatu baino, bizitzak edo eguneroko edo guztion bizitza edo aintzarotzat emoten dugu zen gauza guzti horiek, iturriaren monta, ura dator edo piztu eta edo zera zakatuta, holako gauzek egiten dabe posible, ezta? Formei dagokien ez de lenguain modernoaren edo kanonean sartuta dago, edo esan dezakegu, eta hemendik jarraitzen badugu, esan ez, seguruan eukiko dugu olako nahi bat edo, danoi gustatuko leitzaiguke pentsatzea, Bigarren Errepublikan egindako eraikina dela hau. Nik, akoratzaitzezi ez naizela pasan, neure herriko artxiboat egiteko lako zezeko, nire ustez, eraikin hau Pedro Espizua egindakoa da, eta bera, Bermeiko udalarako
lanean egin izan 23an eta 31en artean. Eta, bai, 31en artean, beraz, Primo de Riveraren dikturaren azpian. Horregun utopista izango zen, bai, beste modernotasun edo arotan badago zartuta, zer da torren? Hau da, nik mugatu dudan horako esparru temporala edo, ez da? Izango da, 2008 eta 2015. Sweet Movie pelikula, 1994an edo eginekoa da, eta mugatu dudan momentuetan gauza asko gertatzen dira, niretzako garrantzitsuena gertakariak baino zera da, atari edo haustura aro bat dela, hau da, proiektu modernoaren amaitutzat edo amaiera edo kanto cisne esaten da moduan momentu honetan emango da, eta postmodernitatearen edo hasiera emango da momentu honetan. Lehen izan dudan moduan, kanto cisne momentu hau izan da, gertatuko dana da olako izugarrizko saiakera kontrakulturalen metaketa emango da. Kontrakulturala gaitzaz ari da naizenean, zetaz ari naiz. Forma, zelan izan, movimentu antiformalista. Hor, pentsa izuile, zelako, zeren, botakote zolan, zer esatearen mintzat, momentu honetan, 2008 eta 2015 urtien artien, emongo dizen edo terminoak eta sortuko dizen anarkitektura, antiform, non-sites, displacements, antipsikiatria, hemen ez nahiz akordatzen beste batzukaz, distopia, kontrakultura, heterotopia, eta holako nola baiteko nihilismo edo estetika negativista edo nihilista baten barruan sartuta egongo dira, ezta? Eta, berriro hau, hemen daukagu holako nik, apur bat, harineketan egindako zerrenda posible bat, eta, hor danatariko Franco Generalaren eriotza, Sweet Movie egiten den data, eta baita be oso garrantzitsua, niretzako behintzat hor badauen top of the pops bat, hirugarrena da, nire jaiotza da, eta bestela nintzatik egin egon, eta, dana daka, niretzako apur bat arraroa da, zeni eneingoen hor, edo banikoen, daukadan akordoa edo nahiko eskasa edo da, eta bai daukadala honen akordua, seguruenik, ezta, beti egon dalako, beste kolore batzukan, esan beharra daukat, olako zuri eta olako goiko zera hori, bizera moduko gorrizkintzat margotute. Eta, hor daukaguz gertakizun batzuk, ezta, politikari lotuta, beste batzuk kulturaren lotrikoak, eta bar, ezta. Eta zanbe, zela nola baita esateko, hau, eta ni horren lekukoak ere, edo, ote garan ez dakit, esan da, lehen esan dutxu edazan holan terminoak, hoien artean antimonumentoa eta entropia ez dut aipatu lehen. Eta esan, bazeran hone guztize justo lehen esan dako guztiaren kontra hau da, lehen esan dako mugimendu modernoaren helburu edo adierazle guzti horien kontra baino edo ukatu egingo da bezala, ezta? Ze lehen esan dugu zelan arkitektura jarriko dela olako zelan esan dut, olako proiektu integral edo bizitzaren proiektu integral baten barruan, gidari edo eragile moduan, momentu honetan gertatuko dena da proiektu integralik ez dagoela, orduan ja arkitekturak galdu egingo du leku hori, ezta? Ez dago ja ordena planifikazio hori ja ez dago, simplifikazio geometrikoa ja horrerik, amaiera emongo jako eta beste gauze batzuk hasiko dira, bitartean hemen gure aztuen aldatzeko eraikin sume hau, ezta? Eta 70garren hamarkaden artean olako arkitekturan bertan olako nik, hemen arkitektuek
gehiago jakingo zu, eta lotzatu itzen izapur bat, olako gauzek botati